Bizkaiko Foru Aldundiak eta Garapenek sustaturiko Silver Bizkaia elkarlanean proiektuaren barruan, azaroaren 27an, Erandion jardunaldi bat burutu zen. Ekitaldi honetan, Erandioko enpresek gaur egun 50 urtetik gorako pertsona nagusiek dituzten beharrak eta hauek asetzeko negozio aukerak ezagutu zituzten. Aintzane Olibanek, Erandioko alkateak, ekitaldiari irekiera eman zion. Ondoren, Grupo SSIko Carmele Acedo eta Carlos Gartziak enpresa sareak kontuan izan behar dituen pertsona nagusien beharrei buruz hitz egin zuten. Horrez gain, ekitaldira hurbildu ziren pertsonek jada martxan dauden bi proiektu ezagutzeko aukera izan zuten. Alde batetik, Koenako Ana Maria Cortes eta Ruth Aristin eta bestetik, Biziposeko Beatriz Santamaria eta Ider Etxebarriak mahai inguru batean beraien esperientzia elkarbanatu zuten. Amaitzeko, inguruko pertsona nagusien beharrak asetzen dituzten zerbitzuei buruz sakonago hitz egiteko talde lan dinamika bat burutu zen.